Berria FM. Berria Bogotá Serista. ¡Opalea! Entzule, hau batez ere zuri esaten dizut, ongi etorri Berria FM-ren, alegia Berriaren podcast feministaren beste denborali batera. Oso oso ongi etorri, eta usue zu ere, ongi etorri, noski. Baita zu ere, Ane, eta entzule nire partez ere ongi etorri Berria FM-era, eta bai, beste denborali batera, zuk, Ane, ze uste duzu? Jendea jagonentzen, zakit, berantetxia edo galdezka, ia noiz ginen bueltan, edo... Ez dakit, ikasturteak irailean hasten direlako eta, ez? Pixka bat gehiago kostatu zaigu itzultzea, egia esan. Baina ez alferrik, izan garelako, guk ere bagenuelako premia irailean lur hartzekoa, uda urruti dut, ja. Baina, lur hartzekoa, prestatzekoa, ez gara atxeden totalean aritu irail guztian, inondik ere, ez. Berotu ditugu motorrak, eta bagatoz, bagatoz indarrez, eta gogoz. Baina dena dela, nik bai izan dudala sentsazioa, jendea berantetxia ez dakit, baina galdezka bai izan dudala, eta lengoan, behitu, aretxabaretan izan nintzen, joargan izan nintzen, baina etorri zitzaidan eskabat galdezka, ia itzultzeko zen Berria FM, esan nion baietz, galetu zidan ia nik segitu behar nuen baietz, eta galetu zidan Ane ia zuk ere segitu behar zenuen, eta nik baietz, eta galetu zidan ia aldaketarik egonen zen, eta aldakoak bota zizkidan. Bueno, behintzat norbait zain zegoen, bai. Posten gara, eta aldakete ez galetzean zeren antzen zenuen? Esan nien a priori haundirik ezetz, baina dena dela ez diogula beldurrik aldaketei Berria FM-ek baduela gauza bat ona, batez asko, baina baduela gauza bat ona malgutasunari lotua, malguak gara egituran, malguak gara gaietan, eta tarteka basartzen alko ditugula jakina gauza diferenteak. Baina, esan nion funtsean aurreko igualak garela, eta Berria FM ere bai. Esentzian esan hori da lakoetan, ez? Bai, esentzian nahiko berdinak. Dena dela, gaur bai, kasik deus baino lehenago ekarri nahi ditugu elbiste batzuen aipamenak ona, eta hori izan daiteke aldaketa bat gaur, agian? Bai, horretan ere, egituran ere premien arabera jokatzen dugulako malgu, bai, notiziekin, zu hasiko zara, ez da, ne? Bai, egia esan, beharra sentitu dugemen behintzat aipatzeko zenbait titular, nahiz eta ezinen dugun horietako bakoitzean sakondu, merezi dutelako hemen toki bat. Horregatik, Ane, eta bestetik, ezin dugu egin uda osoaren errepasoa, batetik ez genukelako lortuko hemen denak abiaraztea, eta bestetik, horretarako bai, berandu, hariko, bainatekelako. Batez ere horregatik. Bai, batez ere. Baina, markatu, Ane, bota, titular horiek. Bale, aukeratu behar izan dut, baina hau berezikein nahi nuen ekarri, izanen duzu albiste honen berri, antzule, baina irailaren 30ean titular hau irakurri genuen. Mezu arrazistak, klasistak eta matxistak egin dituen irakasle bat kanporatzeko eskatu diote ikasleek EHUri. Titular hori gainera gaiak ekarri duen mordoaren arteko bat besterik ez da, ze ondotik etorri dira noski beste asko. Salaketaren ondoren, irakasle horren ikasleek esan zuten ez zutela nahi Hark Berriz eskolarik ematerik eta protestak egin zituzten. Ondorioz, EHUk indarkeria matxistaren aurkako prozedura abiatu zuen haren aurka eta kautelazko neurri gisa erabaki zuten haren jarduna etetea. Unibertsitateko iturriek esan dute aurrerantzean ere irakasleak ez dituela eskolak emango EHUn, errektoretza hasia da beste prozedura batzuk ere aztertzen, eta bidea hasi dute gizon hori gaur egun betetzen ari den ordezko irakasle lanpostutik kentzeko. Ongi egin duzu egia esan da laburpena, etzen erreza titular asko izan direlako gai honi lotuta, dena denik nabarmenduko dut besterik gabe, iruditu zaidala jendea gehiegi asaldatu dela ikasleen protesten arira. Alegia, lehertu zen hori, gertatu zelako, alako mezua razista, klasista eta matxistak botatzen aritzelako irakaslea, eta zenbait tokitan iruditu zait, kasi larriagoa iruditzen zitzaigela, ikasleek, unibertsitatea, fakultatean egindako protesta horiena.
ez dadila jendea hainbestea saldatu favorez alakokin, ze, bueno. Eta, bueno, aitortuko diegu ikaslei ere protesta hoiek, eta Indar erakustaldi handia egin zuten gainera. Hala ere, hiru ikaslek berriarekin auzia zitzen egin zuten, eta ontzat eman zituzten unibertsitateak hartutako neurriak, baina esan zuten irakaslearen jazarpenaz gailendu den bertsioa ez dela sinesgarria. Izan ere, unibertsitateak esan zuen, ikasleek oiu eta mehatxu artean irakaslea bere borondatearen kontra atxikizutela, eta ikaslek bertsio hori ba, ukatu egin dute. Edozein kasutan esandakoa ontzat eman dute abiatutako prozedura, eta hau da behingoz podcasta grabatzen ari garen unean, dakigun azkena, baina ikusiko dira hemendik aurrerakoak. Bai, eta baitu erin, ari nintzaizula zuri hori aditzen, honek guztiak irutzen zait beste zerbait ere uzten duela agerian, eta da, batzuek zein impunitatea aitortu nahi izaten dioten, bueno, kasu honetan gizon honi, alegia, alako matxistakeriak, arrazistakeriak, eta ez, idazten dituen, eta egiten dituen norbaiti, ez? Ez dakit nik hasieran, orain, hasi zarenean aipatzen albiste hau, duda izan dut, ia komendi litzateken, bueno, ba, zehatzmehatz irakurtzea, irakasle honek sare sozialetan zabalutako mezu horiek, ez? Benetan zirelako oso, oso larriak, eta oso garbiak, eta dena delako gainera ustut ez duela borratu nahi izan, idazitako deus, baina, bueno, egia da gero, zuzendu duela nire burua, eta pentsatu duela, zertan behar dugu erreproduzitu berriz ere irakasle honek idatzitako astakeria hori. Bai, bueno, ez diogu zabalpen gehiago emanen, fokuaz dugulako hortan jarri nahi, eta, bueno, agian aurrera jarraituko dugu. Bai. Eta, bueno, egia esan ikusita jarri garela lehenbiziko albistearekin pixkat korapilatzen, bigarren bat bizik ez dut aipatuko, eta egia esan albiste hau ere albiste soila baino gehiago da, badelako aldiberean datozen hilabeteetarako jakinarazpena ere. Fiskaltzak 14 urteko espetxe zigorra eskatu baitu Lointek Gernikako entrenatzaile eta kirol zuzendari ohi Mario Lopezentzat. Zergatik, ba gogoratuko dugu, 2022an salatu zutela Lopez 13 urteko adingabe bati sexu abusuak egiteagatik. Auzibideak aurrera segitzen du gaur egun eta hori da dakigun azkena, fiskaltzaren eskaera 14 urtekoa dela eta gainera jakinarazi dute urtarrilean izanen dela epaiketa, ordura arte eta orduan ba gu erne. Bai, eta horren arira, nik bai ekarri nahi nukeela, hau ere, besterik gabe nabardura bat da, baina Gernikako sare feministak salatu du Mario Lopez impunitate osoz aritu dela salaketa jarri zenetik. Eta zehazki nabarmendu dute adibidez segitu duela berdin-berdin umeekin lanean, salatu dute baita ere hainbat jokalariri jazarri zaiela, eta begira hau, esan dute, salaketa faltsuak ere jarri dituela, bueno, beste batzuei min egite aldera. Bueno, hori, Gernikako sare feministak salatu du, eta behintzat, ba, bueno, hemen nabardura hori. Eta impunitate hitza heldu zaigu berriz elkarrizketara. Bai, berriz impunitatea, eta, bueno, berriz ere gizon batek egindakoen ondotik, beraz, ba, hori. Baina dena dela, hori da aipatu dugu, beraz, EHUkoa aipatu dugu Gernikakoa, oiak zen dituen zuk, ez da, esan duzu bizirela? Bai, ze bestea ja gonbidatua llegatzen zaigunerako utziko dugu. Bale, ba orduan nik bi gauza, baino ez, eta gainera albiste baino gehiago dira amuak edo etorkizunerako aitzakiak. Hasi baldin badugu gaur Berria FM, ba, datozen asteetan igual helduko diogulako. Ongi. Begira, hau ikusi nuen, gogoratuko duzu zukan ez, komentatu genuen, EAEko arartekoak erran duenez, mutil gazteak gero eta gehiago urruntzen ari dira mugimendu feministatik. Bai, azkenaldian alako baieztapenak nahiko maiz entzun ditudala esanen nuke, eta nolabait ba feminismoaren indartzearen erreakzio bat dela esanen nuke, ez? Bueno, azkenean beren privilegioak zalantzan ikusten dituztelako eta bueno, ba bai, horretan ere hemen ez gaudela oasi batean ikus daitekenez. Bai, beitu gainera zehazki, bueno, ondorio batera dute 2020an egindako galdeketa baten arira, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, EAEko arartekoarena denez gero, eta datu bakarra, neska gazteen erdiek baino gehiagok, aitortzen zuten bere burua oso feministatzat, eta berriz, mutilen kasuan, 132 baiziketzen, eta gero eta baxuagoa portzentajea. Eta gainera, arrazoi bezala, esaten zuten seinalatuak sentitzen zirela. Beraz, ba,
Ba, hortxe. Eta, bueno, eta azken gauza bat, esan dizutane, beitu, elkarrezketa bat, titular bat, hobek esan da, Isabel Jaurena Kristina Fallaras kazetaria elkarrezketatu du berriki, Iruñan izan baita, sexu indarkeriaren eta estrategia feministen inguruko jardunaldi batzuetan, eta esaldia hauxe, hau etxan zuen Kristina Fallarasek. Mutil gazteak haien aitak baino konservadoreagoak dira, eta neska gazteak haien amak baino irautzaileagoak. Ba, bueno, elkarrezketa irakurtzea gomendatuko dugu, noski, eta tira, amu bezala erabiko ditugu bi titular horiek, eta besteren batean gustora dituko naiz joera hori ez, eta erreakzionarismoen bolalaz, eta beste amaika kontuz. Berria FM. Berriako podcasten iza. Lokalea! Berria FM. Nik ane, galdetu nahi nizun, denboraldia hasi dugun honetan, men zuzenean, grabaketan, ia ikasturte honetan, ere segitzen duzun, nahiko analogiko, bueno, edo behintzat, sare sozialei, bueno, pegatu egi egon gabe, nahiko urrun, sare sozialen gandik. Bueno, a ber, pixkat analogikoa banaiz, ez dut Instagramik adibidez, baina tartekako tilatzera sartzen naiz, ez dut ukatuko. Ah, orduan, lortu duzu orduan irekitzea normal deus berezirik egin gabe, WhatsAppez bidali nizun esteka hori. Ah, bai. Bueno, eta gain ditut etxeko lanak, agur bero bat du izena kontu horrek, eta bon, behiratu dut bai, bidali zen idana. Bai, ekarri nahi genuelako zerbaitengatik eta zeirutu zaizu agur bero bat kontu hori Instagramekoa? Ba, utzi dizkigula zenbait aitzakia hizketarako, bai. Eta, bueno, markatu esanen dut berriz kontuaren izena, zehatz mehatz, zuk ere entzulen nahi izatera kuskusiatzeko, nik bezala. Agur bero bat da, baina barra basuekin hitz bakoitzaren artean. Eta labur, zer den ere esplikatuko dugu, bueno, kontu bat sortu zuten, edo zuen norbaitek, bueno, berriki, irailaren, bai, oso berriki, irailaren 25ean, agur bero bat, eta post edo argitalpen horietako bakoitzean dakartza hainbat esaldi eta bukaeran agur bero bat. Alegia, nahiko ironikoki. Zuek uler dezazuen zer den hau. Ekarri ditut, bi adibide eta oso esanguratsuak. Batetik. Ez mitxist. Ez dakit esaten ere hau, Behitu zaila den ergelkeria hau esatea. Ez mitxisti, ez feministi, berdintisini. Esaten duten liberal madarikatuei agur bero bat. Beste bat. Hau ere komilartean. Azkenean, abezedarioko letra guztiak sortuko dituzte LGTBIQ+A sigletan. Hori, esaten dutenei, agur bero bat. Eta azken bat, ane ekarri dudana, de Beauvoir, Nozi, Adichie, Kolontai, Haraway, Spentes edo Davis irakurtzearekin nahikoa dela uste duten gizonei, agur bero bat. Urlertzen da ez, tono gazte inden pixka bat. Gaizki irakurri dut, baina... Ez ditut gogoratzen asko, baina guztiak oso onak ziren. Eta edozein kasutan, esan dizute egin ditu dala etxeko lanak, eta demostratzeko nik bat ere erreskatatu dut hauxe. Neska baten antzera negar egitea esaldia sexistatzat duten bitartean emakumez jantzitako gizona bezalako esaldiak botatzen dituzten transbastertzaileei agur bero bat. Bueno, entzule sumatuko zenuen agur bero bat aski ironikoa dela, esan ez bezala, ba pikutara, ez da? Eta orain bai, zezerbaiten gatik ekarri dugu kontu honen aipamena saio honetara, irakurriko dugu kontu honek sortu bezain laster, alegia, irailaren 25ean argitaratu zuen beste hau. Diskriminaziorek ikusten eta ikusi nahi ez duten musikagintzako gizonei, agur bero bat. Eta entzule, beste bat opari. Jarrera matxista salatzen ez dituzten musikagintzako gizon konplizei, agur bero bat. Berria FM. Berriako podcasten iza. Lokalea! Berria FM. Bueno, nik badut auzi honekiko zalantza bat edo kontraesan bat, aipatu dugun azken esaldi horrekin, iradokitzen duena badirela musikagintzako gizon batzuk ez dutena genero diskriminaziorik ikusten euskal eszenan. Bueno, iruditzen zait garbi dagoela zertaz ari garen. Ez dakit ea eman beharko geniokeen oraindik eta toki handiago izen propio bati, baina aldi berean pentsatzen dut. Zergatik ezkutatu gainera garbi baldin badago, ez? Garbi dago eta bai zertan disimulatu zertaz ari garen eta zergatik ari garen hontaz gaur ez aitzakia zerbaitek eman digulako. Bai, azken finean. Hori da, guztiz.
esan dezakegu beraz, Alex Sarduik, nola esan, eskura eman digula gaia Berria FM-ren denboraldi berriari ekiteko, baina bueno, hasieratik argituko dugu, ez garela gehiegi korapilatuko Sarduik esan zituenetan, eh? Hori egiteko asmorik ez. Ez, baina hasi baino lehenago hori bainik spam txiki bat eginen dut, ez dakit oso dotorea den, baina ikertubia eta biok, ikertubia berriako kazetaria eta biok izan ginen auziari buruzko, bueno, beste kontu batzuk esplikatzen berriketan podcastean, eta hor bai heldu geniola bete-betean, bueno, ba, Alex Sarduik esan zuenari, ondotik emakumeek eta genero disidentek eman zuten erantzunari, beraz, ba, hortxe nahi duenak badu. Baina hori bai, gaur bai, beste alderdi bati erreparatuko diogo batez ere. Ezta? Bai, eta sakonago ere arituko gara, alere egia da zeharka gaia emateagatik ez ezik, beste gauza baten gatik ere ematen algenizkiokela eskerrak, ola, komatxo artean abeslari horri, eta da, hain justu ere, polemika horri esker edo ezagutu dugula gure gaurko gonbidatua. Listo, aurkeztuko zaitugu. Ongi etorri Berria FM-era, Udane Barinagarramenteria Laka. Kaixo. Kaixo, batzaldean. Ongi etorri Udane, eta bueno, aipatu dugu bai, Alex Sarduri esker, iritsi ginela zugana, batez ere, bueno, zure txio batekin topo egin genuelako, ez dakizuk nahi duzun esan zeharka bada ere zer zioen txio horrek gutxi gora bera, zergatik egin dugun topo zurekin. Bai, bueno, berez txibarena zen gehiago ematen zialako pixka eta morrua, gaur egun oraindik musika eta feminismoaren inguruko eztabaidan, eztabaidaren zentroa izatea genero diskriminaziorik badagoen edo ez, ez? Mm. Eta ni justu ikertu dana da, askoz aratago doan jende baten hausnarketak eta praktikak, eta esaten honen jo. Igual, bada garaia beste gauza batzuei buruz eztabaidatzeko, hausnartzeko edo behintza gainditzeko eztabaida hau, ez? Eta nire txua pixkat hortik zuan. Gero jendean nola hartu duen, bai, zer ulertu duen, ez dakit. Pixkat gehiago zehaztuko dut ez guztiz, baina, bueno, Udanek zioen azen, ba, gizon honek hori bota zuela, ez da, lako iruzkina bota zuela, hain justu ere, zu, bueno, ikerketa jakin batean murgildua zinenean, ez da, bueno, azken prestaketetan. Eta horregatik aipatuko dute lan hori, batez ere horri buruz mintzatuko garelako datozen minutuetan, eta zure ikerketa lana, zehazki, bueno, izenburu honetakoa da, Euskal Herriko musika estena transfeministen gorputz etnografia bat, elkarrekikotasunak, afektuak eta berresan aitzeak. Ikerketa hori zenuen eskuartean ja bukatzear. Bai, ja, justu nengoen defentsa prestatzen. Eta hemen labur-labur, ikerketaren zertzela da batzuk emanen ditugu hasi aurretik. Udane, Euskal Herrian zuk zeuk egizu filosofia eta politika transfeministaren bategitetik sortu diren musika estenak aztertu dituzu. Hola, labur-laburrean. Eta ikusi duzu horietan esperientzia musikalaren berresan aitze bat izan dela, eta plazeraren, zaurgarritasunaren eta zaintzaren kudeaketa kolektiboa, bueno, egin dela, berresan aitze horietan. Hala, labur, baina zuk akaso gehiago esplikatuko duzu labur bada ere, sinopsi bueno, bate banen diguzu. Superondo laburtu duzu, eh? Bai, bueno, ba hori, oinarria zen, edo ikergaia zehazteko pentsatu nuna izan zen, ba hori, oinarri bat musika eszenena politika transfeministatik abiatuta eta pentsatuta antolatzen diren musika eszena transfeministak izatea, baina aldi berean, ba bai, pixkat puk mugimendutik abiatuta lantresna eta filosofia moduan, ba, zuk zeuk egizu zerabilten musika eszenak interesatzen zitzaizkean, pixkat intuizio bat banuelako edo, ba, bueno, bi filosofia horien bat egitetatik oso gauza interesgarriak egiten ari direlako. Eta orduan, bueno, saiakera bai bazen Euskal Herri mailako fokua jartzea, lanak dituen muga guztiekin, eta baztertzea espazio horietan egiten diren praktikak, proposamenak, tentsibak, eta dauden hausnarketak edo bai. Beraz, lanean jaso duzunez, musika eszena transfeministak nazioartean zein Euskal Herrian punk mugimenduaren testu inguruan artikulatu dira nagusiki, punk eszenarekiko haustura espazio gisa, baina mugimendu horren filosofia eta tresnak erabiliz, eta tresna horietako bat edoare akuilua izan da, hain zuzen ere, dagoeneko aipatu duzun zuk zeuk egizu filosofia. Eta abia puntura joan da, kontzeptuak argitze aldera, zuk zeuk egiztu filosofia, edo ingelesez do it yourself, agian gehiago lotzen dugu ekintza utxalagoekin, alegia norberak egunerokoan egin beharko lan txikiekin edo, baina definizioz zera da, norberak
egitea zerbait beste batek egitea itxaron beharri gabe edo bestela norberak egitea jakina delako besteek ez dutelako eginen izen liteke alako zerbait edo agian hobeki azaldu dezakezu. Bai, bai, berez filosofia moduan ez dago ke bakarri musikari, da bizi filosofia bat, ez? Eta da, eta hori esaten zenuena, ba, zuk zeuk egitea, eskura dituzun baliabideekin, eta musikari dagokionean implikazioak edo dira, ba, zuk zeuk zure esperientzia musikala antolatzea eta egitea, ez? Eta zertan izan zaio jokatzeko molde hau baliagarria estena queer edo transfeministari? Ba, nik uste dut justu estena bera sortzeko. Ba, ikusita edo bizita esperientzia, bueno, violentzia esperientzia batzuk musika estena zabaletan edo gainontzekoetan, ba, filosofia honek proposatzen duena justu ez ba egin zure neurrira, zure esperientzia kulturala eta zure esperientzia musikala, eta kao, zure neurrira egite horrek dakar, eskura dituzun baliabideekin, beste implikazioa baita ere, espezializazioa baztertzea ez, eta horrek irekitzen du, edo, bueno, modure ematen demokratizatzen du musikarako sarbidea ere, eta hori oso interesgarria da, ba, genero izientzietzat adibidez, eta bueno, horregatik uste dut sortzen direla, edo sortu izan direla nazioartean eta Euskal Herrian, ba, horregatik dionik akuiu moduan ez, horrek eragina, edo horrek bultzatuta egintzat. Niri horrekin lotuta dudana iruditzen zait, dena dela, ezakite, sentipena dut. Zuk zeukak izu filosofia, nik pentsatu nuen, bueno, kontuz, erromantizatzearekin batez ere esan nahi dut. Zuk zeuk egizu da, premia batek bultzatuta dagoelako, ez da, bueno, hori egin ezean, hori da, estena ez dagoelako zuberetzat egina, ez da, interpretazioa kasi, bueno, jaiotza edo sorburua hori du, ez, hau etzait aski edo etzait bizigarri, beraz, egingo dut neronek, piskatori, ez? Hori da, bai, eta batzutan, eta izenarekin ere, zuk zeuk egin, batzutan ematen du ariketa individualoa dela, eta, bueno, hori bai izan da lanean, azpimarratu eta elkarrekiko tasunak ez izenburuan horri egiten dio erreferentzia, kasu hauetan, ez da zuk zeuk egin, bai, filosofia hortatik abiatuta, baina da, beste batzuekin egin edo elkarrekin egin, ez? Bai, justo, zuk baino, behintzat zuek, ez da, behintzat izan da dira pluralean, eta bueno, nik erreparatu diot zure laneko aipamen bati, ez da, hemen dut, D-I-V-O izan litekela, alegia inglesez, do it with others, eta D-I-T, do it together, ez da, justo, bueno, kolektiboa, zuzenean aipatuta. Hori da, ezki elementu zentral bat da kolektiotasuna eszena hauetan. Osa, esperientzia musikala artikulatzea eta propio artikulatzea beti da kolektiboa. Bestela ez litzaketeke izango, ez? Bitu, kolektiboa izan zen bezala, eta ez dut benetan askotan aipatuko, baina Alex Arduiren iskanbilaren arira, ba, kolektiboa izan zen bezala, ez da, erantzun hori, eta ez inondik ere individuala. Bitu hor ere, zuk zeuk egizu, zuek haiek egin zuten. Elkarrekin. Euskal Herriko eszena transfeministen testu ingurua edo aurrekariak azaltze aldera, nabarmendu duzu besteak beste geure mugetatik kanpoko eszena feminista eta queerren sorrera, queercore eta riot girl mugimenduak aipatu dituzu, Kanadakoa eta Estatu Batuetakoa aurren ezurren, baina gurean Euskal Herrian noiz eta nola hasi ziren pizten emakumen ikusgaitasunetik aragoko aldarrikapenak. Karo, egia da punk mugimenduan hor bazaudela emakume eta genero disidentzia batzuk, jada hitz egiten aldarrikapen desberdinetaz, eta beraz hor nik egiten duan hartzen dut Dolores Julianoren kontzeptu bi dela transgresioa eta kuestionamentua, ez? Eta uste dut euskal musika estenetan transgresioa beti egon dela, hau da, emakume eta genero disidentek beti egin izan dituztela ekintzak ezarretako genero arauaz beste egiteko, baina hor bai heltzen da puntua duela hamarkada bat edo gutxi gora bera aurretik baditu, ez, sustraiak. Oso zaila da esatea momentu honetan hasi zen eta beti daude aurrekariak, baina bueno, bai bintzator, kezka kolektibo bat pizten dela edo ikusgarri egiten dela eta azten direla pixka bat musikaren moldea bera kuestionatzen teorikoki, elkarrekin, eta hortik azten direla bestelako diskurtso batzuk eta bestelako aldarri batzuk sartzen, ba, pixka bat transgresio individualetatik haratago doazenak edo. Hori esan duzu barkatu, orain dela hamarkada bat edo aipatu duzu. Bai, hori da. 2010-an hamarkadan edo gutxi gora bera. Beraz, bueno, justo galdetzeko nintzelako, ia, bueno, estena transfeminista deitu diote, baina ez dakite zehaz mehatzez, ze izen beharko luken honek, baina galetu behar nizun, ia sumatu duzu, bueno, goranzko joera bat, ez da, bueno, antolaketa
gune gehiago daudela, beraz, bueno, premia honek bultzatuta azken aldian badirudi baietz, orduan. Esango nuke baietz, baina galdera ikurrarekin, ze hemen berriz ere gaude egoera batean dela ez dela ikertu. Euskal Herriko musika eta feminismoaren edo musika eta transfeminismoaren arteko elkargurutzeak ez dira ikertu. Eta beraz, zaila da esaten lehen nolako, nola zegoen gaur egun nola dagoen, ez? Baina nola baiteko loraldi bat ematen ari. Baina hori da, bai uste dut, bai ez 2010ko artikulu bat da, 2014 inguruko uste dut, esaten zuena ari dira sortzen gero eta gehiago. Eta uste dut, arrezkero bai badaudela ba estena gehiago edo bentsat ekimen gehiago. Eta zuk, eta hori ere argituko dio, bueno, esango dugu, Anek eta biok, lehenago aritu gara komentatzen, oso gustora, bai. Irakurri dugula, ikusi dugula bai. Lanean bildutakoa, bueno, ba, udanek, ba, zorionez erakutsi digulako aurretik bai, eta, bueno, horregatik entzule esplikatuko dizugu, besteak beste, udanek egin duela, alako mapa etnografiko, deitu dio udanek, ez da, lanaren kartografia ere bai, eta justo lanean, bueno, Euskal Herriko mapa bat ere bazegoela, eta ibilbide bat pintatuta. Zergatik, orain zuk esplikatuko duzu udane, baina, bueno, bide bat egin duzu, eta izan dituzu hainbat geraleku, hain justu ere, bueno, ba ezagutzeko zerbaitetan ari zen jende hori, ez da, zer egin duzu zehazki, eta bueno, nola zeirizpideren arabera antolatu duzu, hori. Karo, nik konturatzen nintzen, bueno, nik egin dut behaketa batzuk, eta irizpide batzu markatu nituen behaketak egiteko, eta ziren batez ere, ba, bueno, eszena transfeminista horietan, eszenaren zabaltasuna hartu nahi nuelako, eta ulertuta eszenak ez direla bakarrik zuzeneko kontzertuak, ez? Eta orduan, ba, Euskal Herrian, pixkat, oinarri filosofiko horietatik abiatuta, eta eszenaren baitan ulertuan ziren ekimenak behatu ditut, leku geografiko desberdinetan. Eta gero horrekin batera, elkarrezketak ere egin ditut elkarrezketa sakonak, eta gero autoetnografiaren atal bat ere badago. Mm-hmm. Eta konturatzen nintzen, taulan jartzean, behar zuela nolabait argazki itxura gehiago, edo ibilbide itxura gehiago, ez? Gainera leku batetik bestera, eraman nautelako geralekuek, ez? Geraleku batean ezagutu nuen beste pertsona bat, eta orduan gero joan nintzen arengana. Eta uste du, zentzu gehiago duela, baita, ibilbide moduan proposatzeak, eta gainera, interesgarria izan daitekela mapa hori, ba, ni ikerketan heldu naiz onaino, ez? Leku hauek bisitatzera eta pertsona bisitatzera, baina interesgarria litzateke osatzea eta elikatzea mapa hori Euskal Herriko musika eszena transfeministen osotasun bat jasotzen joan analizateko edo. Zehaztuko dugu dana igual, ez izen propioekin, ez zaite hori hainbeste interesatzen, baina bai behintzat ze baldintza betetzen zuten bisitatu dituzun toki horiek edo elkarrezketatu dituzun persona horiek, akaso, soslaia imaginatu dezagun? Bai, hori alde batetik, esan du musika ekimenak, ez, eta ekimenen barruan izan daitezke edo izan dira musika jardunaldiak eta jaialdiak, bestetik izan dira zuzeneko kontzertuak, eta bueno, gai zentraltzat musika eta transfeminismoa eta autogestioa zuzeuk egizu zeukaten hitzaldiak, tailerrak, mai inguruak eta bar. Eta hor bai saiatu nahi zena pixka bat, bai bilbide desberdina duten jaialdiak bisitatzen edo beraiekin egoten, eta azkenean bisitatu ditut hiru fest, Oñatiko Kaiejeroak eta Asteriskes kolektiboak antolatzen dituen egun okerrak, eta gero horrez gain, ba, beraien musika taldea feminista edo transfeminista moduan definitzen duten hiru musika talderekiko kidekin ere egin ditut elkarrezketak, Itzala taldekoak, Ginger taldekoak eta Zetkin taldekoak. Halako geralekuak, musika eszena transfeminista bermatzeko tresnak, geralekuak, bidelagunak, geroz eta ugariagoak diren arren, lehen aipatu duzu loraldi bat gertatzen ari dela, edo nola ere, representazioari dagokionez, zure lanean jarri duzun esaldi batek atentzioa eman digu bereziki. 2014an argitaratutako artikulu batean, Leire López, editore eta musika kritikariak zioen musikaren arloan emakumeen presentzia gutxien duen jendarterik feministena dela Euskal Herria. Eta saionetarako guk ere bildu ditugu datu batzuk, zehazki kulturaren euskal behatokiarenak. Jaurlaritzaren organoa da, eta datuak beraz Arabari, Bizkaiari eta Gipuzkoari dagozkie, por cierto, berriketan podcastean aletu zituzten berriki. Hori da, lehenago aipatu dana. Bai. Eta hauek dira datuak.
hiru lurralde hoietan 2022an kontzertuan 118,6 emakumeenak ziren musikariak eta 181,4 gizonenak. 10-etik kasik bi emakumeak. Urte horretan argitaratutako diskoetako interpreteen 10,9 emakumeak izan ziren eta 189 gizonak. 10-etik bakarra. Eta taldeetako kideei dagokienez, 10 musika formaziotik 6 gizonez bakarrik osatuta zeuden, 10-etik bat baino ez emakumez soilik osatua. Eta formazio mistoetan ere emakumeen presentzia minoritarioa zen edo minoritarioa da. Datuak beraz nahiko kezkagarriak dira eta udan ez zuri ere argialdizkarian egiten dituzun musika kritiketako batean irakurri genuzun hain justu kontzertuetan ohitura duzula zenbatzeko zenbat emakume dauden musikarien artean, teknikarien artean eta bar. Esanen zenuke datuek erakusten duten joera berretsi daitekeela. Nik uste dut Leire Lopezen esaldi hori oso esanguratsua da planteatuta dagoen moduan gainera, ez? Jendarteri feministena gara, baina musikan ez da oso gutxi gaude. Bai, eta ikerketaren abia puntua pixka bat hori zen, baina aldi berean banekien arakatu ezkero zenbat garen ez garen eta zergatik eta bar helduko nintzela pixka puntu batera jada banekiena. Eta da indarkeria dagoela hor eta musika dagoela antolatuta modu batean, ba genero antolaketa konkretu batekin, ez? Eta indarkeria dagoela, ba pixka bat musikan ari diren emakume eta genero dizenteek esate zutena irakurketa horretan. Eta horregatik uste dut interesgarria dela. Ja da, esan da, ez? Indarkeria badago, baina interesgarria da, eta horretan ari da musika estena transfeministetan, eta horregatik uste dut benetan daudelagako interesgarriak, hain zuzen, zerk sortzen du indarkeria hori, non ikusten da, ez? Eta beraz, non eragin behar da gehiago izan daitezen, edo gehiago izan gaitezen. Ez, batzutan, geratzen gara, edo ematen dit pixka beldurra geratzea horretan, ez? Indarkeria badago, eta karo, indarkeria horren hori gainetik pasatu edo hori onartuta igotzen gara oltzara edo joaten gara dantzara edo sartzen gara teknikari moduan eta interesgarria da hori eta hori egitea nik uste dut txalotu behar dela, baina aztu gabe zerk sortzen duen, ze praktikako konkretuk reproduzitzen duten hori eta nola aldatu daitezkeen, ez? Gako hori buruz imaginatzen dut mintzatu zarela luze eta sakon elkarrezketetan izan dituzun horiekin guztiekin, ez da? Ba, hori da. Eta ezakite galetu garezun ia harritu zaituen, baina bueno, testigantzak askotarikoak seguru, baina violentziaz beteak seguraski izanen ziren zakit zerbait nahi guztun kontatu ez zehatz joan da detailetara, baina bueno, ze joera ikusi duzun edo zer dagoen oso orokortua? Bueno, nik uste dut oso orokortua dagoela pentsatzea oholtzan daudelako badagoela jada bueno ba ez dakit nola esan como musika estenak oholtza gainean genero disidentziak badaude eta horrekin bakarrik nahikoa dela, ez? Egintzat baldintzak betetzen direla, ez? Igual ematen du, ez? Badaude, beraz ikusten duzuen nola posible den, nola alduten, ez? Hori da, ez? Hori da, bai. Mm-hmm. Eta hauek badaude, ba zuek ez pasa dute eta beste batzuk bai. Mm-hmm. Orduan arazoa zuena da, ez? Zaretelako igotzen. Aina usartak ez zarete, ez? Hori da, bai. Eta hori ez da esaten horrela, baina uste dut oinarrian badagoela olako pentsaera bat. Eta klaro, igotzen denak gorpuztu behar ditu eta bizi behar dituen guztiak, ez? Eta orduan intzako izan da oso esanguratsua, nola bereizten duten edo nola adierazten duten violentzia hori ez dagoen espazioetan sentitzen duten goxotasuna. Eta asko kostatzen zitzaien batzuei adieraztea nola esplikatu goxotasun hori, ez? Baina nabaritzen zen bazegoela. Eta badibidez teknikarikiko harremanean, heldu eta besarkadak jasotzean, talde antolatzaileak zu gustura egoteko egiten duen guztiaz konturatzea eta guzti hori, ez da hitz egiten horretaz asko, eta horrek sekulako eragina dauka esperientzietan, bai. Salto egin baino lehenago gero ere zaintza aipatuko dugulako propio, baina justo, bueno, hortaran indoan, ez? Gainera, kopuruetan
bueno, tematu behar dugu kopuruetan ere, jakina, zeharrak alagundiak daude, gizonen eta emakume eta genero disidenten artean bai, baina justo uste dut, bueno, pensalari feminista eta militante asko aldarrikatu dutena dela gainera, agertokira igo ez ezik, agertokia hartzeko premia ere badagoela, ez da, nola egotzen garen holtza batera, hori ere, bueno, izan daitekelako gako, ez da. Bueno, egote hutsa ere, ez, elitzatekelako aski, igual. Bai, eta nik azpimarratu nahi dut egote hutsa asko dela ja. Bai, bai, bai. Balioa duela. Hori da, balioa duela, ez du desan ez duenik, baina bai hor badagoela jauzi bat, eta da, egotetik hartzera, ez? Zure moldetan edo zure behar eta nahien araberako jarrera batzuk eta praktika batzuk egitea holtzan edo holtza azpian. Eta hori behar genuke, bueno, helburu ere, ez? Hori igual, hori desio, bintz. Zentzu berean, Iratxe Erretolazak eta Itxaso Gutierrezek euskal musika larrutuz gorputza adierazpenak eta gorputz irudikatzeak euskal musikan izeneko artikuluan esaten dute musikaren espazioa proposa dela gorputzek espazio publikoan oroar hartu ohi dituzten lekuez eta jarrerez aritzeko, azken finean jendarteko arauak islatzen direlako espazio hoietako gorputz adierazpen eta gorputz irudikapenetan, baina kontrara arau hoiek auzitan jartzeko espazioak ere izan litezke, ez? Bai, hori da. Eta nik eia da, ikerketa abiatu nuenean, bai nahi nuen esploratu edo saiatu behintzat gorputzaren antropologia feministatik egiten diren proposamenai heltzea, ez? Eta horrek badago proposamen bat, ba, ikergaira hurbiltzeko, ikertzaile les jarduteko, eta zer behatu horretan, ba, gorputza jartzeko erdigunean, pixka bat Iratxe Erretolazak eta Itxaso Gutierrezek aipatzen duten horri jarraiki, ez? Gorputz praktikei erreparatzea ikusteko zein modutan erreproduzitzen edo auzitan jartzen diren genero arauak. Espazio, bueno, musika eszenaz ari garelarik, bai, baina espazio transfeministetan toki garrantzitsua ematen zaio plazerari, haren balio politikoa ulertuta, eta plazera berak kolektiboki kudeatzeare bilatzen da, ez da, sarri. Eta, bueno, kuskuseatzen, eta, bueno, nolabait aztertzen ari ginenean zure lana, irutu zaigu, bueno, oso ona, eta asko gustatu zaigu, horki lotutako aipu bat, bueno, lanean irakurri duguna, eta da, Laura Muelas de Aialarena, gaztelaniaz zegoen, baina, bueno, euskaratu dugu, ala moduz, ia balio duen, eta honela dio. Ez da bakarrik denok dantzatuko dugun iraultza bat egitea, kontua da, dantza kolektiboa berez iraultzailea dela. Hace esaldia eta nola iradokitzen duen, ez da? Bai, Laura Muelas de Aialarenaren tesia placer praktikei buruz, mugimendu feministako placer praktikei buruz, bueno, niretzat altxor bat da, eta errebelazio bat ere izan da, bera irakurtzea eta erantzutea, ulertzeko placerak zeleku daukan, ez bakarrik politika transfeministan, baita musika eszenetan ere, ez? Beste leku batetik heltzea edo begiratzea placerari. Nola islatzen da plazeraren ulerkera hori kontzertuetan, jaialdietan? Ba, esan duan modan, gorputz praktikei erreparatu didan ez, nik bai konturatzen nintzen autoetnografia egitean izerdiak elementu zentraletako bat zela nire esperientzian izerdia, eta esaten nuen, jo, hemen badago zerbait, niretzat bazen, eta hor, Sara Ametek dauka kontzeptua dela, kontzeptu izerberak edo, ez? Ba, bizitza transfeminista bat praktikara eramaten duten sujetuek daukaten zailtasun horri egiten dio referentzia izerdiak, ez? Delako pegajosoa eta zaila batzutan. Eta esatu nuen, bale, uste dut honekin azaldu daitekela, baina aldi berean izerdiak badibidez pogo batean, goratzen dut, atera nintzela pogo batetik izerditan kamisetak enduta, eta esatu nuen, jo, hemen badago, hau plazera den adierazgarri da, ez, plazer kolektiboarena. Eta gero, elkarrezketa batean, aipatzen zidaten musikari batzuek, beraientzat plazera zara subertxiba edo askatasuna representatzen zuen zerbait, ez? Egotea holtza gainean, izerditan, ba, bai genero arauekin apurtzen zuen zerbait zela, ez? Ba, mandatua delako isilik egotea bazter batean, eta horrekin guztiarekin apurtzen du izerdiak. Eta esaten nuen, jo, ba, uste dut, izerdiak oso ondo representatzen duela plazerak zeleku daukan espazio hauetan, zera kolektiboa, korporala da, aldi berean, subertsioarekin elkarlotuta azaltzen da, baina ez da beti hain erraza. Ez eta espazio publikoan
plazerra horrela gorpuztea kolektibokik badauka bere alde zaila ere, ez? Eta horregatik hitz egiten dut praktika izer bere. Eta plazera bezala, aipatu dugu dagoeneko, estena transfeministetan funtsezkoak diren bueno, beste bi elementu ere baditugu, direnak bai zaintza eta baita zaurgarritasuna. Akaso oso loturik ere badirenak, ez da, askotan. Hauek ere, zaintza eta zaurgarritasuna praktika politiko gisa, ulertuta. Baina, eszena horietan, aldi berean, bueno, punkaren izara konfrontatzaile eta apurtzaile ere badira nagusi. Ez da? Galdera dauda, nola uztartzen dira praktikan punkaren izaera aldarrikatzaile hori zaurgarritasunarekin eta zaintzarekin? Ba, hori horretara heldu nintzen, beste gorpuz praktika baten bitartez, eta zen oiuak edo garrasi egitea. Mm. Ez, eszena hauetan oso presente dagoen praktika bada, bai holtza gainean, bai holtza azpian, eta klaro, printzipioz oiuak lotzen dira, edo lotu dira, ba, morrua adirastearekin, azerrea adirastearekin, ez, elkarrezketatuetako batek esante zian, ba, hori antitodo guzti hori, kontra gauden guzti hori, mine ematen digun guzti horren kontrako aldarri bat edo adirazpen bada oiu egitea, baina gero konturatzen nintzen, askotan, oiu horrek ez diola referentzia egiten kanporako zerbaiti baizik, eta barne, inkoherentzia, min, kontraesan guzti horiek adierazteko modu bat ere bazela. Eta hori zenetan, zaurgarritasunaren konpartitze publiko bat egiten zela edo ez. Eta horregatik oiuek uste dute representatzen dutela oso ondo, nola ulertzen den politika ez bakarrik amorrua eta zerre adieraztera kanpora begira baizik eta politikaren ulerkera bat zaurgarritasunaren kontzientzia dakarrena, ez? Eta zaurgarritasunaren kontzientzia horrek erreferentzia egiten dio baita ere, ba, talde antolatzailean edo musika taldean edo izan daiteke lagun artean, zaurgarritasuna oso posizio sozial desberdinetan gauden heinean maila desberdina daudela eta guzti hori kolektiboki atenditu beharra eta kolektiboki kudeatu beharra, ez? Eta hor sartzen da zaintza. Zaintza aipatu duzuna lehenago ere, ez? Bueno, espazio batzuetan guztiz faltan sumatzen den zaintza modu bat lehenago aipatu duzu, goxotasunara aipatu duzu, ez da, pixka bat, zuk ezagutu dituzun jende horiek aipatzen zutela, ez da? Goxotasuna, xamurtasuna ere bai, ternura aipatzen zan, bai. Xamurtasun radikala, ez, entzun dugu kontzeptua azken asteotan. Bai, musikariek eskertzen zutela xamurtasun hori jasotzea jaialdietan, eta bueno, alde guztietatik eskertzen zen, ez? Ala izatea eta estena orokorrean jasotzen ez duten hori jasotzea. Bai, horra aipatzen zena zenbatez ere, bak, gara, esposizio publiko oso altua suposatzen duela holtzara igotzeak, ez? Eta igotze hori eta egote hori bizigarria eta are atxeingarria izango bada behar duela zaintza bat norabide bikoa. Eta hor, adibidez, MEPesteko antolatzaiek bueno, pia bat urte dara matzate zaintzaren ausiarekin bueltaka, eta eure proposatzen dutena da, ba, alde batetik, talde antolatzaiaren barruan egon behar dela zaintza eta plazera, bestetik ikusle edo parte hartzaileekiko zaintza eta plazera egon behar dela, eta baita badatozen sortzaile edo musikariekiko, ez? Eta hiruko horretan modu orekatuan egon behar dela zaintza. Eta horre dakar, noski, ba, ikusgarri ez diren lan erreproduktiboak maiganean jartzea adibidez, ez? Nok egiten du janaria, nok prestatzen du espazioan, nor jartzen ditu soinu ekipoa eta guzti hori. Bai. Oso zeharkakoa, beraz. Hori da. Zarauzko MEPST jaialdia aipatu duzu eta hain zuzen zure lanean jaso duzu jaialdi horretara joaten den jendeari sarreran ematen dizkioten esku horri batzuen testua eta asko gustatu zaigu, ze iruditzen zaigu baita ere ongi islatzen direla lehen aipatu ditugun bi alde hoiek, punkaren izaera apurtzaia eta zaintza, txamurtasuna eta bar. Ongi etorri MEPST musika revolta feministara. Ez da eraso arrazista, xenofobo, lisbofobo, transfobo, gordofobo, sexistarik edo bestelako erasorik onartuko. Lehenengo filak ez dira betikoenak, gizon zisetero zurienak, gaur ez da zuen eguna. Kontuan hartu, zu baino bajuagoak ziren pertsonek agian ez dutela ikusteko aukerarik izango. Pogoak maite ditugu, baina errespetu eta zaintzaz osatzen direnak. Hortaz, ez ditugu pogo erasotzaileak onartuko. Argazkiak eta bideoak ateratzerakoan, kontuan izan zure atzean dagoenak agian gutxiago ikus dezakeela. Argazki eta bideotan agertu nahi izuena errespetatu.
nahi alduena mozkortu, drogatu, gozatu eta ondokoa ez bogaitzen alegindu. Errespetuzko ligoteoen pasa gara, gozatu eta gozarazi. Ez da, ondo pasa, porruzala eta martzea. Maroia bat, iruditu zait. Ba, eske oso nada. Oso nada, 6-7 esalditan hainbeste gauza esaten dituelako, ez? Eta aldi berean, azaintzaz hitz egiten den batzutan ematen du, batzutan olako musikaren esparruan ematen du erasorik ez egotea dela, ez? Esparru seguru edo atsegin bat, eta horrelako gauzek adierazten dute zenba gauza hartu behar diren kontuan guztiontzako atseginak izateko espazio horiek, ez? Eta adibidez, gustut badaudela gako batzuk, adibidez altuerarena. Hori tontokeri badirudi, baina ez da, ez? Zeintzu dauden beti aurrean, eta aurrean nor dagoenak ez bakarrik zein modutan egiten duen dantzan, zinok egote hutsa berak dakarrela beste batzuk agian ez dutela ikusiko. Eta beraz, guztiok egon behar bagara, bagoazen begiratzera, nor daukagun aurrean, norratzean, eta errespetua eta zaintza guzti horretan, ez? Eta ardura jartzea baita ere gauden guztion gainean. Eta gero, adibidez, xamurtasuna, goxotasuna eta zaintza bilatzeak ez dakarrela pogo horik ez egitea, baina egin daitezkeela beste modu batean, ez? Bai, ezkentzako pogoen auziak, apasionatzen hau eta sarretzen hau aldi berean. Ni nahiko beldurtian ez alakotan eta inez azotzen, baina bueno, bertzen dut diozuen. Bai, pasatu ditu fase asko pogoekin. Hasieran zen, ez nintzen ausartzen, gero ausartzen nintzen, eta eskaldatu ateratzen nintzen pogoetatik, eta esaten nuen, hau ere ez dakin nahi dudan, ez? Baina aldi berean, bai baneukan hor, barruan zerbait esaten ziana, eski espazioa okupatu dute, baina bestera batera izan daiteke, ez? Eta guk adirazi dezakegu amorrua eta mina dantzan, baina inori minik eman gabe. Ni, bueno, pogoena, benetan dara, gai bat, meloi bat irekitzekoa, eta egia da, aitortu du ni oso beldurtia naizela, ze uste dut, lehenbizikoa baina lurrean egoen naizela, baina egia da, pogo, bereziki motibatu egon naizenetan, eta usartu naizenetan, pogoan sartzen, izan da, aurrez, erreparatu diodalako nor dagoen pogo horten parte hartzeko. Eta ikusi dudanean, eta ez bakarrik tamaina fisikoagatik, baina daudena, gizon batzuk badakidanak ez direla bat ere kezkatuko deustaz, orduan egin dut atzera guztiz. Ausartu nahi zenetan izan da, ikusi dudanean, pogo izan daiteke, esan dut, kolpeak bultzak eta baina diversioaren barrenean eta ez zaintzaren barrenean, nahi pogoena. Eta baina guztu, badago ikerketa bat, June Ruizena, eta deitzen da, tia, pero ke haces, estamos bailando pogo, eta justo ikertzen duena da pogo espazioan bereziki jarkorearen bueltan sortzen diren pogo espazioetan emakumeen bizipenak edo, ez? Eta horrekiko dituzten erresistentzia praktikak eta oso interesgarria da ikerketa hori. Eta jonik pogoekin benetan uste dut errebelatzaileena dela norbera dagoenean pogo batean eta gozatzen duenean. Ez da esaten duzu joa perez posible da. Ez da pogoa berez zerbait maskulinoa dela edo kara, azkenan da indarra erakustea da adieraztea amorrua edo disfrutea edo dena delakoa moduren batean askotan guretza zilegiak ez direnak. Eta nire horregatik interesatzen zaitez, goazen adieraztea gure emozioa kolektiboan bapiskat euforia horrekin eta baina aldi berean horrek behar ditu baldintza batzuk. Eta gure amorrua adieraztea eta gure dibertsioa eta euforia adieraztea ezin da izan ateratzen zaigu moduan eta punto. Horregon behar dira baldintza kolektibo batzuk eta premisa kolektibo batzuk. Eta espazio hauetan zaintzen da pila bat hori. Bai mezuekin, zer onartzen den eta zer ezten onartzen. Eta gero konturatu naiz bat ere behaketetan norbait badago ez duena betetzen esandako hori publikoko jendea bera dera atentzioa ditzen diona. Ez talean tolaz. Diozu, persona hori denean berdin holtza gainekoa edo berdin publikoan dagoena? Bai, esan nahi du, goratzen dut, jaialdi batean, geunden pogoan, eta pogoan zegoen pertsona bat, zegoena egia esan nahiko liatuta bezala, eta orduan erortzen zen, jendearen gainera, eta horrela. Eta galde batetik zeuden bere lagunak, saiatzen zirenak, bera eusten, ez egin erori, baina gero beste batzuk joan zitzaizkeren esatera jo. Igual horrela bat zaude zintzara hemen egon, ez? Eta zoaz atzera. Hori da, pixkat filosofia honen izaera kolektiboaren adierazle. Hori da, hori da. Eta hori haitik ikustu dela
guaia. Ez delako bakarrik talde antolatzaiaren esku geratzen segiro sortzen denez. Zaintzaren hiruko horretan parte hartzaileek ere badutelako ardura bat espazioa zaintzeko eta giroa zaintzeko. Eta ni ardura bat gainera ez da, bueno, denek sentitzen dutela beren ardura dela, izan daitezela alako estenetan, bueno, alako espazio eta jardunaldietan, bai baldintzak izan dadin bizigarri eta atsegingarri, ez da? Eta hori ere, bueno, gozatzearen hori, bueno, albo batera utzi gabe, jakina. Beste kontu bat, hemen bagenuela begizioa, da, alako estena, bueno, transfeministetan antolatzen ari direnen artean markatu, badela beste kezka bat iruditeriari loturikoa. Ez da, eta badagoela premia bat iruditeria hori aldatzekoa. Izan ere, hausnarketa teoriko kolektiboak egiten ari dira, horren bueltan, eta alderdi praktikoan, holtza gainean, azpian zeinatzean, ari dira eraldaketak sortzen. Baina, dimensio teorikoaz eta praktikoaz aparte, iruditeriaren aldaketa bat ere garrantzitsua da, alegia. Adibidez, nork liluratzen gaituen, eta nor miresten dugun kuestionatzea. Ez, ariketa, horren premia ikusi da. Udane dena dela aldatzea hori, ezote da motelagoa igual. Bai, motelagoa da, konplexuagoa da, eta, bueno, ditu adar pila bat, ez? Eta, baina horregatik da, aliberan hain interesgarria, ez? Nork liuratzen gaituen, eta nor miresten dugun, eta zer ikusia dauka, baita ere, ba, genero sistemaren barruan, dauden gatazkeekin lotuta, adibidez, ez? Ze genero praktikak erakartzen gaituen eta zerkez, ze gorputzek erakartzen gaituen eta zerkez, eta ze praktika kulturalek erakartzen gaituen eta zerkez, nola segiagiztatzen den placer praktika bat edo beste, eta ezke hainbeste gauza biltzen ditu horrek, irekitzen dola atea hainbeste gauzari buruz pentsatzeko eta hausnartzeko, ba, nietzako jogoratzen dut elkarrizketan, esan zinean liuraren gaia, eta nik eskatzen hau liuraren gaia, eta nik pentsatzen dut, jo, ezke hori, benetan da, ba, orain arte, pentsatu ez duan gauza bat, eta uste dut, jo, ba, pentsatu ezagun horretaz, ez? Liuraz eta miresmenaz bai. Eta horri lotuta, egin dituzun elkarrizketetatik ondorio horik edo hausnarketarik atera duzu? Ba, adibidez, igartzen dela, kezka hori badagoela, eta beraz, erreparatzen zaiola, zentzu horretan egiten diren proposamen artistiko desberdinei. Mm-hmm. Eta azkenean musika estena feministak eta transfeministak hasiera batean, bai gehiago zirela punkaren, edo punka eta punkaren mutazioetan zentratutako proposamen artistiko eta musikalak, eta gaur egun bai hibridazio kultural eta artistiko izugarria dagoela espazio hauetan, ez bakarrik musika estiloi dagokienez, ez praktika artistikoi dagokienez ere bai, eta zer ikusia dauka intzuzer liurarekin eta miresmenarekin, ez? Ze proposamen artistiko hori ematen zaien espazioa, eta horiek ze modutan dauden zuzenduta politika transfeministara edo eraldaketa transfeministara bai. Ematen dit pena bukatzen hasi beharrak, baina bueno, esan da ingoizutola, ez dakit aurrera begirako galdera den, ez oraindik ez, baina bai, orain esan duzu, bueno, liluraren gaia aterazenen adibidez zuri, bueno, sentiera zizula zerbait ez, esatea ostra gai hau ze ona eta zenbat duen bueno, arakatzeko ez da, baina nizula galdetu zuri ze sentipen utzi dizun, bueno, oroar ikerketa hau egiteak, ez dakite uzten zaituen aldiro ba ikerketa gosez, aituta momenturen batean, ilusio zarakatzeko beste, bueno, adar batzuk, ez da, liluraren aipatu duzu orain. Zure ze sentipena, nola bizi izan duzu, oroar, ikerketa hau? Niri ireki dit barruan ate bat ikertzen jarraitzeko gogoa piztu didana, baina ez enuk esango zehazki gai konkretu batekin, uste dut atera diren gai guztiek ematen dutela askoz gehiago ikertzeko, baina gehiago esperientzia propio eta kolektibo moduan egon alizetea, egon aizen espazio eta jendearekin ikustea duten eskuzabaltasuna beraien minez eta beraien ilusioez hitz egiteko, konpartitzeko, eta nola eramaten duten praktikara benetan xamurtasunaren erradikaltasun hori, nik ikertzaile moduan eta parte hartzaile moduan espazio hauetan horrek
claro, horrek sortzen du olako erakargarritasun bat, nik honetan jarraitu nahi dut egoten, ez? Ja, ez dakit ikerlari moduan, igual parte hartzaile moduan, igual momentu batean musikari moduan, baina bai gehiago, balioan jartzea espazio hauek, eta jarraitzea, ba, ikustu, lanean ikusten dela, zenba gauza interesgarri eta potente egiten diren, guazen horiek alde batetik ikusgarri egitera, ze balio dute musikaren esparrua osotasunean eraldatzeko gakoak eskaintzen dituzte, eta hori uste dute balioan jarri behar dela, baina areta pixka ataratzago joan da, plazerra dago erdigunean, eta hori nabaritzen da. Ez, ikerlari moduan hori nabaritzen dut, eta bai, izan da baita ere autu bat, ikerketa bera plazeretik egiteko saiakera bat. Eta horregatik uste dut nagoela oso pozik, lortu dudalako plazeretik egitea olako lan bat. Eta horrekin oso beteta, ia esan bihotza beteta bai. Zederra. Gainera ez dugu aipatu, baina komentatu dugu, aipatu dugu ibilbidea, bisitatu dituzun espazioak, baina ez dugu esan zuk zeuk hau ere idatzi duzula lanaren amaiera aldera. Eta heldu ez naizenak, ez da? Nahi zen ituzke oraindik ere gehiago bisitatu? Bai, nahiko nuke. Bai, gustatuko litzaieke jarraitzea honekin, hemendik EHUri gonbidapena beka emateko. Ah, bai, egitza zu hemendik, aprobetxatu bine. Egiten dute gonbidapena edo eskaera beka emateko. Niri edo beste norbaiti, baina bintza jarraitzeko honekin hori egiten. Bai, ze, karo, nik azkenan, urria bueltan hasi nintzen honekin, eta iraian aurkeztu urte bete ere ez dute man ikerketa egiten. Eta horre bere muga batzu ditu, bai, ekimen batzuetara ez nahi zeldu, leku batzuetara urrunei geratzen zait, edo ez dauka denpora ez, eka bitartean lana egiten dugu, eta bar, orduan, bai, ba nik ezagutzen ditudanak edo nik dakidanak eta nik ez dakizkidan pila bat egongo direla, ez? Eta guzti horretara heltzea gustatuko litzaidakela egunen batean. Bueno, baina esan duzun bezala atea ja ireki duzu eta horria bidea egin daiteke. Udane Barinagarramenteria, mi esker guri ere atea hau irekitzeagatik eta gai interesgarri hau ezagutarazteagatik eta mi esker etorri zanagatik. Gurekin egotera. Bai, mi esker zure gonbidapenagatik eta bueno, gai hau hautatu eta espazioa irekitzagatik. Plazer hutsa izan da, beraz, mi esker. Berdin. Oltza gainean, atzean eta azpian zer gertatu den jakiteko. Egin, berria laguna. Arrasateko Perlata Queer Punk taldeak punkaren beste aldea izeneko dokumentala sortu du, herri horretako musika irakasle eta herriko talde askorentzat inspirazio izan den 81 urteko Jesusi Etxeberria omentzeko. Film horretarako Jesusi izeneko abestia sortu zuten eta abesti horren aipu bat ekarri dugu saioa izteko, gaurko mamia ongi laburbiltzen duelakoan. Irakurriko duzu eusia? Plazerez. Bazterretatik sistemari zuzenean egiten diogu min. Inork ez diezagula esan zer eta nola egin. Espazioek egiten gaituzte, egin ditzagun espazioa gure. Ba, hau esan da, hemendik bi astera itzuliko gara, jaso besarkada estu bat entzule. Aio.